Kaixo, txorinetarrok, gaur astelena daukau, astelen gozoak, eta ez gatoz pelikula bat ikustera, naiz eta krispetak hemen lekudanetan auki, baina nire gaurko postreak krispetak eramango ditu. Ah, a ver, txan, komo jarri konez? Kontatu. Krispetak eramango ditu. Eta hau zinemara eraman nalko genuke, ja, krispeta dituena? Nik uste dut ez dotzula utziko. Gaur egungo ziniak, esposuan erosten be, ez dutzu kanpoko janarixa usten, sartzen, nik uste dut ez. Baina, bueno, hau, bakitzu, igual zinera eramateko ez, baina holan etxian iteko asteburu baten, postre elegante eta original bezala, bai. Eta orduan, izango da panakota bat, krispetakin aromatizatuta, eta gero ingo ditugu krispeta karamelizatu batzuk, holan, gainean jartzeko. Beraz, bueno, krispeta, holan, sapori aukiko dauen, panakota berezi bat. Bai, nion zentzurik uste manekien panakota aldetik, zen ere hortik jun naiz, ingo dut, benetako panakota esaten dutena, tradizionala izango dana, gau, krispetak ikusten nituen da esaten, panakotarekin zekuz, hau izango da pelikula ikusteko, oro... Ez? Ez. Pelikularik gaur errez dago isuak, beti bezala, eta lehengoa bentzat, holaxe joango da. Lehengo esne gaina berotu, krispetak bertan bota da ostu arte infusionatu. Gero iragazi ingo. Bitxartean kasolatxo baten estixa azukriakin da gurinakin urtuko, gero bikarbonatua da gatza botako, 10 minutuan kosinau da krispetekin nahasi. Horrek labeko erretilu baten zabalduko ditugu eta osten utzi. Gelatina hidratatu ingo eta esne gaina berriz berotuko azukriakin kasolatxo baten. Irakinaldi bat eman, baino lehen zutik kendu, gelatina gehitzu da ontzi batzutan bota. Ontziak oskailuan gorde, eta gero ingo karamelu bat azukriakin. Horrei gurina gehitzuko zau, nahasi, eta azkenik esne gaina eta gatza gehitzuko berriz nahasteko. Eta azkenik izango da panakota tofe saltxakin eta krispeta karameletuekin zerbitzatzea. Beraz, argi dau, krispeta batzuk igual, jango ditugula, baina beste batzuk joango diela hor igerixan, zuri utzi dotzut. Badazpada batzuk, baina zigorrek aitortu usta programazio baino lehen, nik gurinezkoak ekarri ditut. Bakitu dauzela, gazixak, apurtxo bat karamelatu da dienak, eta gurinezkoak. Niri gurinezkoak, horre die, nire top bat. Eta horre da, niri gehien gustatzen gatenak. Bera iezain beste? Ni normala, niretzako krispetak izan behar gatzakin bakarrik. Ez dauka, horrek gaur egun koloretakoa, karameluarekin, gurinarekin. Gurinakin, gurina da, osagai bat, naturala. Bai, baina... Horrek koloriekin eta horrek ez konparau. Baina, ni zaporea izan guztat, ematen diona, gurinak ematen diona, esatezu, olio pixkatekin, betikoak, kasuelan, takit, hola, hartuta gero hori bai, baldekadak jatituzu, nik ez dakit zer daukaten. Baina baina hasi eskero, ezin gelditu. Ezin da bat edo bi, ezin da bat edo bi. Gaina, hori argi dau. Saiatzen naiz, nik, hemen onartzen dut, parkatu, nien ez aurrenekoa, harria botatzen duenak esan behar, nik zinema krispeta gabe ezin dut imaginatu. Ni txikitatik beti zinemara krispetak. Hori bai, edukazioarekin, ze hor dago jende bat, baina itxoiten dut, zarata egon arte pelikulan ero, poliki, da hor aprobetxatzen dazo. Eta hor zartzen, eta isilunea bau, geldi, ni hor kieto, hola. Azten da barrio zaratea, joaten bazara, holako pelikula lasai bat edo ikustera, hor ez daukotzu inoiz. Bai, egoten dira momentuak hitz egiten dutenak, ero kotxe bat agertzen dana, eta hor, baina, nabaritzen da, baina, eta hau ez zehozer, baina gero badaude beste patata modu batzuk gero. Ja paketea zaratea pilataten da. Eta gero, eta horre ja pixka bai desesperatzen dagoela. Bai. Bueno, xauena xauk. Eta egia da, COVID garaian, behitxu, horrek debekatu zituztela, azkenen jendean maskariakin zaun, eta etzen zaben hori kendu da, hori debekatuta zauen. Beraz, ni oitxutan hau, zinera joatia, krispeta barik eta, pelikula beste modu batera disfrutatzen da. Hala eta begu, krispeta honek, esnia berotzen danean, hortxe infusionatuko ditugu. Esnia infusionatzen dugu, arroz esne bat edo eitxeko, kanela sotz batekin, limoi salsatitxo batekin, baina gaurkuan gure esne gaiak hartuko dau, hori, krispeten zapore dana. Eta gurinarena. Bueno, eta gurinara bai. Alde hortatik behitu, postreako beto jongo dira igual gurinarena. Alde hortatik bai. Horregatik aukeratu ditu da. Zer betzatzen duzu da? Nazala holan kasualidadia edo? Bai, beraz,
Honek, irekin alde bat emongotzau, bitxartian jarri dugu gelatina hidratatzen, eta irekin alde bat emoten dagoenean, zutik kendu, hau bota, eta ostu arte edo epeldu arte, hor, infusionatzen utzi. Bitxartian ingo, olako karamelutxo bat, segisa da, zuk ez zu badauzela kasixak gurineskoak, eta krispetak karamelatuak. Saltze itxuste, zinetan, bai, holan poltzatan, baina guk ingo, ontxe? Gukein. Gukei, Osa, tofe bat, baina hori gero gainetik esan duzu botako diozula, ez? Ez. Ez. Hiru gauza dira. Panakota, bai. gero tofea, hori bukaeran ingotena, bale, eta ontxe karamelua krispetan gainetik botateko. Hemen ekarri got erretilu bat, erretiluan gainean zabalduko ditut horrek, horretarako. Azukre beltza eta azukre txurixa, egingo ditugu estixakin eta gurinakin urtu. Eta hori holaxe joango da, temperatura hartzen. Bale. Eta gero horra krispeta botako dituzu, horra itxatzingo dira, eta hori zabaldingo zu, eta gero apurtu eroingo zu hori, ez? Hori da, osten dienean. Bueno, panakota. Panakota entzun da, Italiara jungo gara gehienok, eta, bueno, nik enekiena, ni beti horko aritik erotik, beraien historia nundi datorren errezetau hortik tira izan dut, baina antza, omen zegoen beste bat, bikingoekin lotzen zutena panakota. Eta hauek, bikingoek omen zeuketen janari bat, hartzen zutela esnea, egiten zutela loditu bezala, zerbait naturalakin eta ez da izer, eta deitzen zen most hiwitz, o lako, bikingoa, bikingoak adarrak eta hori, zineti dator, ez zuti usten ematen kaskoan. Osa, bikingoan eta ez zan nola. Ez hori ez zan nola. Bueno, kontua da, antzadenez hori, esne hori loditzen zutela beraiek ogiarekin. Orduan ez daukala zer ikusirik, guk gaur egun ezagutzen dugun panakotarekin, ez? Orduan, ez dakit, hortik tira gara hori kentzen dugu, eta ogiarekin nile egunean entzun nuen aurreneko aldiz, errezeta bat non, intxaur saltza lagun batek egiten du etxean, eta gero errezeta gehiago ikusi ditut, ogia botatzen diotenak loditzeko ere. Eta nik enuen ezagutzen. Hemen egin duen txorienen, bakaiauarekin egiten da intxaur saltza, hori inda daukagu. Eta... Fuertia, ez? Ez da nabaritzen ia. A ber, ez da izen bat, baina antzinako errezetetan, hainbat eta hainbat errezetetan agertzen da intxaur saltza zein bakaia botatzen zitzaio. Eta esatezu, ostra horrek, baina ez dauka puntu bat, eta da gazi puntua gehiago makaiauanen zaporea baino. Orduan, bueno, alde hortate hori froa egin duen, nik ogiaren enuen zautzen, baina egunean inuen etxean esperimentu bat, eta zan, intxaur saltza bat egin nuen, baina intxaurra bukatu izitzaizkidan ez, bi eren intxaurra ziren, eta eren bat ziren pistatxoan eusken. Eta esan oso goxoa edatu zen. Kanela eneukan, bota nion vainilla adarra. Eta, bueno, eman nien lagunei, da, zer da, ze hona, eta ez da izan. Goxua. Bueno, errezeta hemen botat. Berak, lagun horrek esan zian berak etxean iten duela, eta ogiarekin iten duela. Eta eneukan entzun da, eta gero egia da, begiratu dut, eta beste toki pare baten aurkitu dut baita ogiarekin egiten direna. Orduan, bueno, zerbait arrazoi emat, badauk. Hemen sartzaitxugunean krispetak, ikuste zuen segitxuan, nahiz eta olako gopora handi bat auki krispetekin. Honek segitxuan ur beruakin edo esnegain beruakin kontaktuan, ja, segitxuan desegin iten die. Eta honek emoteotzan zaporea da, bueno, pasada bat. Bueno, beste bere jatorria normalean, orduan bakigu Italiatik etortzen dana, normalean, horre, 18-17 mendiak eta horiek identifikatzen ditu, jenteak, gozea pasatzen zuela, izatzen zuela, gaur egungo argi dago ez dala, ez? Baina antza, 19. mendean, hor, Italian, hor, Turin inguruan, bueno, esne pilo, ekoizpena handia zegoen, eta ez egiten zerrein horren beste esnerekin. Eta hor, bitxia da, Hungariar emakume batek, Hungariar jatorriko emakume bat bizizana, arek asmatu zuela, gaur egun ezagutzen duen, panakota. Panakota, izenai erreparatzen, panak nahi dago esan esne gaina, eta kota egosia. Egosia. Berez da, hori bakarri da, ez? Bai, orduan da. Eta izena referentzia horri egiten zion, eta orduan garai, eta batzuk esatu da, ja, baina eta benetakoa zein da, ze hor, ez? Benetako esatu dute, arrauza zuringoekin dala, gero gelatinarekin gaur egun egiten dana dala, baina garai hartan ere arraien ezurretako honekin atatzen da, gelatinarekin erabiltzen ziela, egiten zala, horrekin loitzen zala, baita zuringoekin, orduan, bueno, zein da lehenengo, nik
nik uste dut lehenengo zuringoa nahi izango zana, baina zuringoekin iten dana azkenean budin bada. Flan bat da, budina da, osagai berdinak, kontua da, esnea erabili beharrean, esnea gaina erabiltzen dela, ze horregatik oso krematxoa geratzen da, panakota oso krematxoa den zerbait da, eta da, egiten dugu moduan budin bat, baina karamelu azpian jarri gabe, eta gero, esne gainari botatzen dizkigu zuringoak. Zaporea zerrek emango dio? Bueno, kasu horrelako zerbait ingo nuke, krispetak emango liokete, vainilla, kanela, limoia zala, kafea bota aldiogu, kakaoa bota aldiogu, nahi duzuena. Zaporea, panakota batek emango dio, zuek erabiltzen duzu, hori, hemen infusiona esnetan, edo esne gainak hartuko duen zaporea, ez? Txokolate panakotak eta bebai egoten die, eta asko panakota bebai gertaten jakona da, lagungarrixekin ontzen dana, ez? Hau da, ataratzen dut panakota txuria, esne gaina da sukria eta gelatina, eta gero aukitzen da, fruitu gorri saltxa, txokolate saltza, onduan da, aldamenian, hori da, ez? Aldamenian zerbitzatzen dien gauzekin, ontzen die. Ze normalian arrautzesniak eta gehiago izaten die, arrautzesnia eta punto. Bai, hombre, arrautzesnia bebai nahi duzuna. Zuk arrautzesniak inalditzuzu, zaporetakoa, gu egiten genuen, arrautzesniak budinak. Budinak egiten genituen, hartu eta botatzen kafe hautza eta kafeana. Txokolate pixkat, txokolateana, baita zagarrak ere, zagar batzuk labean erre eta ero birrindu esnearekin eta zagarren nahi nahi. Panakotarekin berdina, eta gero, panakotak bai ematen du, gaur egon, bizaz gelatinarekin egiten danak, horrek ematen du, arterako ikutu bat ematen du, ze horra azkenean, duela 50 bat urte, horrean zan zugaldari bat, Estore Zongia, xefak, baina gero patentatu inzuen, eta inzuen gelatinarekin gaur egun ezautzen dugun berdina, eta nik ikusi du bat horrekin oso polita, zala edalontzi bat, imaginatu, hartzen duzu edalontzi bat, etzanda jartzen duzu, eta hor txokolate panakota erdi bat, holan aldamen erutz. Gogortzen uzten duzu, eta gogorra dagoenean bestaldean txokolate txuriarekin indako beste erdia betetzen duzu, eta orduan inaldituzue marraskiak hortu, holan erdi bat beltza eta beste erdia txuria. Eta horrela, frutakin, edo kolorez berdinakin, baina behar duzuena itxoin bat gogortu arte eta ero bestea botatzen diozue, erdi osten dagoenean, ez? Eta horrekin jolasten duzu, eta inalduzue zuen artea, ero nahi duzuena. Zigoronek, gordeko dituz, lehen taldeki die, egona zor, ez hartzeko krispetarik ze bihar nitxun, beraz, hemen gordeko ditut batzuk, eta ikusten zue, hemen jako, karamelua edo, nahasi dugu, urtu dugu, azukre beltza, azukre txuria purtxo batekin bebai, gurina, eta estixa, eta testuria benetan latu dutzanak da, bikarbonatua. Orduan, hau, hemendik, gainetik botako hau, gero nahasi, eta hau, osten utzeko. Hori oso pekatu handia ez da, nahi dut esan oso, hori... Bada, bai. Bai, a ber, uda pasada, kilo batzuk hartu ditugu, jarraitu inberdu, gehiago, sartu eta sartu palaka. Ontsa negua dator, hotza, gure gorputzak biarra... Bale, orduan urtarrila bater arte, libre. Zeba, libre, urte osoan, baina hotza dator, eta hotzan dako berokixa edo gantz gerusatxo bat biozu. Orduan, nenaz, gantz gerusatxoan alde. Nik, hori nirik teoria hori, duela urte batzuk arte, jarraitu izan du beti, ze gantz gerusa hori, nahi zenuenean gero, joan egiten zan. Lampketa bat zegoen, baina urteekin aurrera joan ala, konturatu naiz gantz gerusa hori, gero eta zailago dala, eta ez duzula etxetik bidaltzen hain errez. Dala 40 urteko nerabe gazte bat etxean dagoena ezin duzuna bota. Horrelakoa da. Ez du joan nahi. Ez da kanporatzen. Ez da. Gero eta gehiago kostatzen da. Eta zindakit, barduan, behinkakoa, urtarrian bebai, ez gabonetan da, igual pasatzen zarela, oikoa baino apurtxo bat gehiago, baina gero adibidez, behitu, naroan lagun baten urte betetzia, da urtarriak 3. Beste batena urtarriak 6, gero erregia datoz, gero hau zera, otsaiak 12an, nire zenarran urtia, gero ez dakiz, holan urte betetze pila bat datoz, eta horrek ospatu inbidieko itxauak. Orduan, holan aitzak naiz eta iraia izen,
beti egongo da zeo ospatzeko, egun berezin baten, da hau iteko. Ikusten duzue, hau, zelan, koloria da, hartzen dauen, krispetan karamelizatu batena, eta guentxe, zabaltzen utziko, eta esan dakoa. Ostutzen denen gogortu, ero... Hori da. Hau beholan, jaleike. Bai, ez? Ni klasikoekin gatu, klasikoa, gurinen eskoak. Zego xua. Dagoen dago. Vale. Zego xua, hau, osten utziko, da guentxe, 3. partea. Venga, bikain. Ni, krispetan nundi atoz, zer erabili behar da krispetak? Bale, hartotik esan pilotzen, nik erlazionatzen ditut, estatu batzuekin. Artoa nundi dator? Bai, handik, Ameriketatik. Nola ezagutu genituen artoa, ez pentsatu krispetak gaur egun jaten ditugula. Eundaka eta eundaka urte atzera joaten bagara, krispeta bat zeuden. Hor, Hernán Cortés, sartu zanean Mexikoko irian, han ikusi zuen bertako apaizburu aztekek eramaten zutela olako koiar berezi bat, zeinek krispetak, loreak eta hartaburuak eramaten zituen. Krispetak krispetak eta hartu eta horrek gero, bolako egun berezietan darabiltzen zituzten, da gero, janien zituzten, horrek koiarroiek. Eta, gaur egungo mikroin laberik ez zeukaten, gaur egungo lapikorik eta ez zeukaten, eta 3 modera ezberdinetan itzen zituzten krispetak. Bat, izaten zen, hartu, eta hartaburua, bera sartzen zuten, makiltzen baten ero, zuaren onduan ero jartzen zuten, eta beroarekin, temperaturarekin, lertzen juten zen, eta horre jartzen zituzten, eta jan. Beste bat izaten zen, hartaburua ero aleak beraiek, hartuta zutara botatzen zituzten, eta lertzen zirenean, atera iten ziren handik, eta ero hartzen zituzten, jaso eta jan. Eta 3. izango zen, olako, lapiko batean, arearekin, are lodiarekin, harto aleak bertan sartzen zituzten, zu gainean jarri, eta ero lertzen zirenean, hartzen zituzten. Eta orduan, esan dezakegu zala, historiko lehengo litxarre disa. Han behintzat, ero litxarkerietako bat, eta gero honek harri zituztela, eta hemen hasi zela, edatu zirela, eta gaur egun arte, ez? Horre, zenbat eta zenbat, krispetak jan izan diren, baita egorzan sasoi batean modan egon zela, poetek eta inzietela poesia krispetei, berai eta zidetzi zela, eta batez ere, zientzilariak, egon zirela bilatzen, esaten, nola sortzen dau. Edo zein hartok ez du balio, gaur egun hibridazio bat ibiltzen da, eta uneko 15 ezetasuna izan behar du barruan, gero ezetasun hori berotzen danean, lehertu egiten da, eta bihurtzen da hori biguna, bitxia da, ez zerbait gogorra izatetik, nola biguna geratzen dan, eta gatzaren ikutuarekin, eta badukate zerbait, eta batez ere daukaten ala azten zara jaten, eta ez dauka bukerarik. Hori bai, ezin jozula geratu. Azukri egiten dan bitartean, karamelo egiten dan bitartean, gero karameloa lortuta daukagunean, gurina holan, zati txikitxotan gehituko, eta ez negaina hori da tofe saltza bat eitxeko, bakitzu hau, saltza marroia izaten dana edo, karamelu krematxua, ez? Holan gutxi gora bera. Baina bitartean, hau, iragazi, honoia hartu ditu, ala eta etxian, auketzen bazue denbora gehiago, geroz eta denbora gehiago usten bazue, krispeta zapore gehiago hartuko dau. Bai. Edo hartuana, zerealana, edo dana delakoa. Ontxe berriz, itzuliko kasolatxo honetara, eta emongotzau irekin aldi bat, azukriakin, lasai. Azukriakin, eta gelatina gehitxuko zau, eta hori bai izango zala gure panakota. Hor geratuko da, horren zapore, azukrea gozo puntuat, horrek gazi puntua ikutu izango du. Egia da, krispetak suporado dituzu, ez die krispetak gozoak bezala, baina, badauki puntutxo bat, gazixa, beraz, 100 gramo azukre, eta honei berriz, emongo zau, irekin aldi bat, eta hau izango zen, panakotan oinarria edo izaten dana. Hau da. Hori, panakota izenak ezaten dara bezala. Ez ne gaina, egositxa. Ondo. Krispetakin jarraituz, oso irudi garai batetakoa gaur egun ez, baina honek karrotxoak, panakota, krispetak egiten diren karrotxoak eta, lehena 1893 urtean
sortu zuten, honek lurrunarekin berotzen zen artoa, eta, bueno, Estatu Batuetan oso irudi bertakoa da, hori, holako karrotxo bat, kalean, eta jendeak krispetak erosten da, bueno, zinemarekin, eta lotura, ez dakit, gaur egun zinema ez du, ez dakit, krispeta gabe ezin du, imaginatu, ez dakit. Zaila da. Bai, eta hau onartuz, badaude oso aldekoak, eta oso kontrakoak, daudenak. Gure jefia sanak, horren kontra. Bai, a ber, oso zine zaleak direnak eta normalean ez dira krispeta jaleak, eta gaina, bueno, botatzen dituzte beraien kontra. Bai, baina, betxo, ni zinera joaten azenean, hor kutxatan eta bakitzu ze jaten dauen, 150 krispetak erosten ditu, baina 100 jaten ditu. Aldamenekoa, erosi ez aldamenekoari. Aldamenekoa hartu. Zori bai izeten da, igual, soi ez dakit lagun batzuk da, 4 edo 5 lagun soi ez. Eta ez, nik ez da gure, baina aldamenian badauz, saia da, ez hartzia, behintzat bat edo bi. Egoten dibe bai, tamainu desberdinak, eta hori, jendeak hartu ditu, XXL dagolako, baldekada batzuk, ene. Hori, baina. Hemen txeia barkatu ez, Igor? Bai. Gurina, urtuta, bera sontxe. Esne gaina, eta ingo, pepi. Zali? Gure, saltza. Ni tofea gurin barik egiten du beti. Beti esnea, bakarrik esnea, karamelua eta esnea. Eta katzikutu bat oso ondo geratzen zaio tofeari hor. Oitxura handia daukate, Bretaña aldean, Frantzian tofea hartzeko. Bale. Mugitxu ingo, tofea ja, apurtxo bat osten danean, mauka baten sartuko. Bale. Eta, hidratatu dauen ez gure gelatina, hemen txebotako. Bikain. Berez. Ontxe beste... Hemen aukera bakizue, bueno, esan behar nuen, veganoa zegoela, baina veganoa esne gainera hiltzen dugun momentutik. Baina bada usolako esne gai batzuk potoluak eta, bueno, koko panakota bat, olako soja esne panakota bat, edo? Bai. Soja esne gaina badau, eta bada lodixa. Bai, erabili aldala. Aukera dana daude, eta erabili beharrean, bakizue gelatin hauek gaur egun ebeltzi justela normalean, behi ero txerrien, belaunetatik, eta hortik atatzen duten gelatina da, hor kolageno pila dago, eta hortik ateratzen dute, eta aukera daukazue panakota deiteko, horrekin, agar algarekin, eta arrezkenian horrekin ematen diguna, testura berdina, loditu egiten digu, eta horrekin, bueno, emaitza antzekoa, noski, ez da berdina, baina, bueno, agian gozoagoa, horretako probatu inbarko duzue. Hori da, eta horretako ingo itxugu ja gure panakotak. Vale. Eta hasiko gara batzuk handixagoak, ez datzu txikitsu hauak. Tamainua nahi duzuena. Eta ero panakota desmoldatzeko sistema honena, labanarekin iskinatik, eta ero Maria baino ero ukiten bazue, sartu segundu batzuk, ipurdia epeltzeko, eta ero buelta ematen dizue, zegin gozana erdi urtu bezala, eta ero buelta errexe eman aldiozu. Eta litro batekin zenbat atarako jaku? Bueno, tamainuan arabera, nik olako haundixak. Etxian egin izan dutenean, 4-5 bat ataraten jat. Eta honek txikisa dienan, nik uste dut, 3 handi eta 2 txikikin, ondo joango garela. Berez, gehiago izaten basari etxien, litro bat baino gehiago inbiko zuezne gainenak. Hau ez da postre harina. Ez, hori esan behar dizu. Nik olako gauza, hau da, daude jaki batzuk direla pixka bateko. Eta gaina hortan italiarrak ere, ez, badauzkate, pasta, carbonara, olako saltzak, risottoak, Carbonara bat, eta panakota bat postre, hori bai dala. Bai, eta risotto bat tartean sartzen baduzu, ja esara altzatzen baitik hartu, eta zaude hori, Metro Goldwyn Mayerreko lehoia bezala itxeko, baina zabaltzeko lan. Bueno, garai batean bakizu, lehenengo aldiz, 1924 urtean atera zan, eta orduan, ez zuen egiten. Ez? Mutua zan. Karo. Zine mutua zan. Eta lehoiak aldamen batera begiratzen zuen, baina ez zuen egiten. Hori zan 1926 urtean, eta hori hasi zuen, egiten. Baina, hasieran, ez zuten daina, lehoiak 7 egon dira. 7 desberdin? 7 lehoiak desberdin. Lehenengo slash izan zan. Gaur, aurten 101 urte beteko zituen. Baina, lehoiak 15 urtekin miltzen dira. Baina, karo, lehoiak
lehoi aktoreak edo, baina gaur egun digitalki egun dituzte. Bai, 2012 urtetik ez da lehoirik, baina 2012 urtera arte egon zan. Lehoi bat zan, eta hartu, eta hartzen zan, hola, nagoa zabaltzen, eta gaina zazpi, esango izkizu zeintzu zien. Slash, lehenengoa. Bigarrena, Jaki izan zan, ahotza jarri zioten lehenengoa. Gero, Telly, Kofi, Turner, George, eta Leo. Hombre, Leo izan zan, baitu, guk gehien ezautu duguna, Leo izan da, eta hor zegoen bat, Jaki famatu izan zan, deitzen zioten Leo sorteduna. Baina, ze izan zuen zinemako olako bizitza bat. Tipo, Leo horrek, aurre egin zion, hegazkin istripu bati, itxasontzi baten ondorotzeari, lurrikara bati, tren istripu bati, eta estudio baten, estanda bati, eta bizirik atara zan danetan. Leo sorteduna, ez, hau zan, izena zan, Jaki, baina deitu zioten Leo sorteduna. Joi, hori bai sortia. Bueno, bakatu da bezala, zazpi bizitza omen dauzkate Leoiak. Ongi ikusten dugu bai, ez? Honek behintzat bai. Horrek behintzat bai. Utzi guzu emezez, honek oskaiura sartzen, temperatura bide daue, ostia gelatinak bai bere efektua itxeko, eta gero egonkor mantentzeko. Sartuko dugu hau, gogortzen badabe bai, sartuko dugu mauka batera, bestela holan koiariakin zerbitzatuko dugu gainetik, eta krispetak bai ostia, gero holan erresa hau. Erresa hau, apurtzeko edo. Beraz... Atzaldian zein bezu? Atzaldian, krispetak jan. Korrek egiez goaz? Zeli. Urberua. Horan apurtxo bat. Ona. Eta, hemen txea euskat, panakotak egin ja ikuste duzue labana sartu da mugitxu indagula, baina ontxe ipurdi xabiou urberotan sartu. Eskatzeko, bestela, saie, hor papela jartzen duzu, baina, bueno, nandi papel sale aukeran, betiko era klasikoa, holan sartu peletan, eta ero pixkat txikinatik urtu iten da, temperatura hartzen duen hortan, baina, bueno, berdin. Biteli, zinema kontuetan aditua? Banaz. Bai? Eina dizkizu galdera batzukoan, esaldi famatu batzuena pelikuletako eta zukia asmatzen dituzun ze pelikula diren? Bota, ez dakit asmatuko tene, baina... Hau dira, benetako klasikoak, Osa, zineman egon diena beti. Beti izango dugu Paris. Ero bestela, Play It Again, Sam. Casablanca, etxet Oso zuria. ondo, Amar Pustarri! Zelako presioa. Jaingoiko alekuko, ez dut berriro gozeri pasako! Ostras, harrapa bendo ez da zugar, Zerk eraman zuen aizeak? Aizeak eraman zuen. Jo, zelan zan, honek esaten zuena. Bai, Scarlett. Scarlett esaten zuena, joia, antzerk oso ondo indut. Bai. Beste bat, sayonara, baby. Ostia, hori Heidi nada, ez? Terminator? Bai, egia da, bai. Nire amak zioen bezala, bizitza bomboi kaxa bat bezalakoa. Ze politia, Forrest Gump. Oso ondo. Pelikula handienetakoa, ni asko gustatzen. Klasikoa, Ni baukat mai joko bat pelikula nadana, eta pelikulako esaldiak, gero pelikulako musika asmatzia da. Horan joko desbania ditu beraz, abantai haukat. Eta beste bat, txorienen behin baino gehiagotan esan dugula, limoi hartu duenean, mikatza! Etxarrati hor. Zein da, hori, karo, eske zu ezinen jaio hori. Ente, esto repetu da, esto te la esagutzen. Hasta aquí. Bai. Bueno, pelikulaka... Beste bat, Ez, eskerrik asko. Batzuetan hildakoak ikusten ditut. Nik batzuetan krispetak ikuste ditut, krispeta panakotak. Eta hementxe gaurkoa, pelikulak ikusteko. Hori, claro, jertze azpian iskuteuta nola eramaten da. Hau igual taper batean, baina ez da momentuan jateko. Vale. Eta saiatuko gara Nire lehenko bakarrik bera, zaporea dauken krispetan. Karamelu bat ezer hartu gabe. Bai, bauka, Bai. Ostra, baina begiak itxiko gara izan, aztezan jaten da. Ostra, ezaguna da zaporea. Baina ez dakizu. Ez zuen esango. Oso, neska, zago ansidadia.
Goxua dauta, Han. Bauzko ibeste asko, Bai. Ontxe gainera, ontxe panakota geixau. Bai, esan dugu. Lehen klasikoa eta zitzen dugu, non zuringoak erabiltzen ziren, eta klasiko handi batera joan. Zuringoekin, vainilla eta laranja zaporearekin. Zer. Eguneko bigarren errezeta, eta esan dizuet, ezberdintasun azkenean patrinean errezetatik arrautzak izango dira. Kasu honetan zuringoak erabiliko ditu, eta gero baita, zaporea gu, esan dizuet. Laranja eta vainillak emango diona. Gainerakoa, marmela bat ekarri dut esan duzula, gainetik eta botatzen zaila, ala erenik panakota hau bere hortan jatea gomendatzen dizuet. Polita geratzen da, goxua geratzen da baita honekin, baina bera bakarri vainilla izan da, eta laranja baten zaporia izan da, karri jut, polita geratzen da alako gatillo etxuetan, gero marmela pixka botatzea, baina beri hortan goxua da. Nola egingo dugun? Adi. Esne gaina, vainilla eta laranja azala berotzen jarriko ditugu, eta irakiten hasi behar denean, azukrea bota, ondo nahasi eta itzali, utzi infusionatzen. Arrautza zuringoak atera, pixka bat nahasi, aizerik sartu gabe, eta hau esne gainarekin batera nahasiko du. Iragazi, katiluetan sartu, eta Maria bainuan 160 gradutara 50 minutuz egosi. Utzi osten eta zerbitzatu nahi duzuenarekin. Beraz, esan dakoa, esne gaina berotzen jarriko dugu, eta guztuzue, lodi-lodia, eta honi, gaur, vainilla eta laranja zaporea emango dio. Beste dozein botatik, kafe hau hautzean, kakaua, zagarre batzuk, zuei otutzen, zaizuen olako sirope kimiko horietako bat ere nahi izan ezkero marrubi duena, bota jozu, edo horrekik, zaporea hori hartuko izuk. Baina gainerakoa, egingo dugu, berez da moduan, zuringoekin eta hori. Bera panakota. Zer? Bera panakota. Hau panakota. Hori da, bera panakota. Hau da, italieraz, benetako panakota. Azken finean da, bakitzu, zigorrek lehen aipatu bezala, zuringoekin eta esne gainak iritzen da budin bat, ez? Desberdintasuna betiko flanakin izango zen gorringoak eta karamelua estaramala, baina bestela, berdin izango zen. Egia da, oitxuta gauzela, olako prestakuntzak itxia, igual gazixekin, ez, olako barazki pastelak, arrain pastelak eta, enditxu gutxorien behin baino geixautan, arrautzak zuringuak arrotuz, esne gainakin, eta gero labien olako budin txotan. Bardina izango zen, baina oinarrizko errezeta eta azukriakin. Beraz, gaur, engo ditugunez, bera panakota tradizionala eta panakota garaikidea, gero ikusiko ditugu lan, emango epaia testura aldetik, eta ez? Imar duguna, utzi duzu bat zeneukan, ez? Botagabe gainetik karamelu eta utzi duzu bat, ez? Ez dakit. Ez dakit ezagertu da. Bai, hori, batez ere testurak eta alderatzeko, gero ezberdintasuna egiteko, segira, honek karamelo eta gainean dagen pixkat aldatu egiten da, baina bestela. Hemen ikusi duzu, vainilla erditik zabaldu, hasiak kendu, barrura, eta gero irabazingo dugunez, vainilla adarra ere barruan sartu dut, eta gero laranja baten azala sartuko dut. Eta hemen badakizu, aldala ez estutu gehiegi, eta atal zuria, hemen pixkat hartu diot, baina oso gutxi daukanez, ez digu jarriko, ze horrek pixkat mingoztu iten. Hau, barrura, eta irakiten hasi behar danean azukrea botako dio. Bakitzu arrautzan zuringuak gozogintzarako oso erabiliak diela, baina edertasun munduan bebai. Edertasun munduan? Hori ez, zan da, zazpi arkumen hori, otxoak ere beltzi zituen, ahotza fintzeko ero, ahotza fintzeko balio du. Ez mutil, hilerako. Hiler? Eta zeiten du? Portera, ez da egit. Jaten ematen dio? Azkenean, bada aberatza proteinan, mineraletan, eta vitaminetan eta guztiz aberatsa da, orduan horrek bebai, egia nolabait elikatzen dau. Eta esaten daue, hilia, alde batetik, baldin baukatzu apurtxoa lehorra, maskarilla aldera edo lehuntzeko balixo dagoela. Eta hori txan, ez dakit.
dutxatu baino lehen suposatzen dut, hori ematen zagolan dutxatu baino lehen, txampuan ostian, ia garbitxu ostien. Ostian hori ematen zara? Bustitxa, holan puntatan, 5 minututxo, gero ura berriz pasau, aklaratu, lihortu, eta horrek, aldotzula holan, bat istira, eta lehuntasuna. Berek ikutua. Nik neuk, ez dut probau izan. Oso, hile osasuntxoa dokazuleko, Patri, ez duzu behar. Bueno, hortan berraz, behintzat aklara hoitzen daue. Baina nik entzun dut bai, irakurri izan dut, gomina bezala erabiltzen dela. Hau da, arrautzak zuringoak arrotu holan apurtxo bat aparra arte, eta gero olako, gomina bezala, kresta bat nahi badozu egin edo. Punkia garagardoarekin iten zuten. Kresta punkiena beti garagardoarekin. Garagardoarekin? Garagardo, eskura ezer zeukan punkia beti, garagardoa. Eta garagardoarekin, kresta egiten zela garagardoarekin nik entzun dut, beti danik. Nik gaztetan bakitzu zedekin egiten itxu nola nilian errizuak eta lino hasiak. Vale. Lio hasiak, urarekin nazte dituzunean, bihurtzen da olako gel potolotxo bat, eta horrek gomina antzera, eta uste dutzu gero hilia, lehor da, hori izaten da arriskua. Karo, fijazioa emoten dau, baina gero daukatze hilia ikututa, kras, lehorra. Gero nik bebai pentsatu dut, arrautza jarten mozu buruan. Da gero urberuakin, hilen mozu, igual tortilla bat, itxen gatzu buruan. Ai, ama, taloko gauzak egiten erabetan, Guk, puskerran dina nogo eta egilitzen ginen, gure artean da, atzamarra nok sartzen zen barrurer, eta, zuek olako esperimentu egiten. Basatixak bai. Patri, irakiten hasi behar da, itzaldu egiten dut, eta ingo duguna da. Azukrean hasiko diot. Bai? Nahasi, itzalita daukago ja, Tapa jarri, eta esan dagoa, hemen, 5-10 minutu usten badu, gero eta denbora gehiago, gero eta zapore gehiago izango. Hortxe geldi, eta ni jarraitzen dut, arrautza zuringoak hemen banatzen. Hemen garrantzitsua, ez dugu merenge bat behar, ez dugu aizea sartzea. Ingo dituguna da, arrautza zuringoa pixkat apurtu bai, eta gero botako dio, hemengoa ona, ez zuringoak bertara, ez beti bakizue beroa, arrautzetara, eta nahazten joan. Hemen egin alduzue baita dena gero nahasi, eta irabia gaiuarekin ere, baina irabia gaiuarekin aizea sartzen duzu, eta bai, aparra egin daiteke, argi dauz igor, zuekor beste joku batzutan ibiltzen egitelan erabe zinetenean, eta gu, tamales edo, olako hile kontutan nik ikusi izan dut, edo Euskal Reixan askoz be, errotua dau osinura erabiltziana, ez? Takit zure mamak eta ikusi itxusun etxien edo aiztia edo. Ez, osinura? Osinura ez. Hori bat, tipikoa esan garai baten, nik amama da ezagutu dut, horrek itxen zotuna da, hilia gero injartu da, hilia holan ondo atara. Gure aitzitek bizkarreko arazoak izate zituen, zirkulazioakin, eta ni bai izan dudana egunero hartu, osinek edo asunek txorta bat, eta bizkarrean bizkar guztiak gorri, baina horre zirkulazio aktibatzen zuen, eta oso ona izan, eta nik ikuste eta minik ez dut egiten da, kaba, emon bilor bare. Txantxetan berak hartzen, baina, gero hona, pam, hemen usai eta kentzeko eta bromatan egin. Pika, horrek? Gero zan zuke itxeko da zirikatzeko izango zan. Emakumiak, tamales, edertasun munduan sartzen gara holan goiz, gero peluke isara joan da, nik ez dituz sekulain, baina metxak eta aluminiozko paperak inda jarte dutzu. Zuk metxak idaman dituzu? Ez, metxak ez, izan dut, hilea koloretan margatuta horrek bai. Nik erabatean burdeos kolorea. Zen moderno, hori argazkisa ekarri bikozu? Bate bat izango autortik, ez da, baina, argazkia paperean da, ez da, argazki bat atala eskaneatuta eta ekarri zu. Eta holakotan aluminiozko papera eramaten zinun buruan, edo? Ez, jenarekin egiten nuen. Zerako hipia. Oso hipia nintzen, bai. Jenak ele Cartagena y full de Estambul. Horrezien, eskaladako bibia zeudenak, bai, holan ditzen zien, betikoak, zan bat zan sortzia bat, eta bestea zan sortzia plus. Eta zan, jena de Cartagena da full de Estambul. Bata besteen ondoan zaten. Hori esan da, batallitak. Pixkan nahasi dugu, eta orain, hemen bertara botako dut, gero irasiko dut, Larain ja salda guztiak eta botako ditu. Osondo.
Oso ondo. Horrek alumniezko papera buruan da, ez? Horrek gogoratzen eusko, igual, astronauta, ez? Ze gero peluke isatan jartautzu hori, gero, txak. Txapela eta astronauta, emotu duzu. Eta horren arira, ze jango daue astronautek? Hor beti mitoa pastillak eta olako barritak eta olakoak. Janari liofilizatua eta olako gauzak imaginatzen ditu danok, ez? Gure... Bai. Ez dakit, olako pastilla bat hartu eta egun guztia janda, ja. Hori, imaginarioan beti, ez dakit, hiltzatu daukagun pelikuletatik edo kulturalki hori pentsatzen dugu, baina egia esan, ez, baukela janari normala, be? 1973an sortu zan olako gravitate baxurako moduko lehenengo sukaldia. Labia daukien mikrobin labiak eta bueno, olako tresna pila bat, eta egisa da daukiela, olako utxean ontziratutako elikagai freskuak baitxustela, deshidratatutako janarixak eta bebai, gero, irekinaldi batekin, hidratatzeko, olako perretxikuak, sopak, fideo sopak eta olako gauzak, eta, gaietak eta pila bat. Beraz, egia da, ez dala, merkatuan erosi da, eta etxean itxeko bezala, baina ez da hainbeste aldatzen. Eskan, antza, hilarriko hori, fruta den da itxin zuten azkena. Bat zegoen bat, eta aspaldi itxin zuten. Hori bizolako proiektuak eta eitzen baratzak eta sortzeko. Baina, alatabe, astronauta batek egunian janbitxu 2500 kaloria, eta 3 otordutan banatuta. Beraz, pentsau, ja, ez dakit, nire igual hiltzatu daukate nire imaginarioan, baina pentsatzen dut izan bidala dan, denbora daukatzuna, ez aspergarri esango nabe, baina ez. Beraz, denbora luziengo jako lan, ez dakit. Baina nik imaginatzen ditutan denbora guztian, baina ikertzen eta lanean da imaginatzen ditu denbora guztian, ez? Baina luzean sartuta, Bai, hori bai. Betiko 3 pertsonakin. Eta hori da, eta beraiekin ondo eraman zaitez. Ze bestela, akabo. Ikusi duzu, hemen daukagu nasketa, iragazi dut, eta gero, budinak, badauzkazue metalezkoak, honek behin erabiltzekoak, behin baino gehioten erabili aldira. Beti ingo dugu, eta hau, Maria Bainuan ingo dugu gero, esan dakoa, 50 minutu, 160 gradutara. Bete, eta labea hobeto aizegabe izaten mozu, goitik eta betik berotuta. Oso ondo. Listo, nik ez dakite astronautek panakota jango da bien. Bada postre bat janen aldutena. Nik ez dakit, panakota. Hola, nera manda ez? Hor egun prestatutakoak eta saltzeituzte, arrautzesniak, budinak eta holakoak bezala, beraz. Gaur egun... Ez dakit gero ane itxeko eurak denborakin egongo dien edo goguekin egongo dien panakotak prestatzeko. Egingo da, eta horre, inzituzten, ez? Aurreneko gaietak espazioan indakoak, duela 3-4 urte nik ikusi nuen notizia. Edo 5, edo 6, 2019an, zigor, denbora pasatzen da, Bueno, esaten duena 5, 4, 3, 2, berdin da, baina, bai. Zuk ondiokan ez tozu lehen, krispetakin gauzela eta pelikulakin, ondiokan ez tozu ikusten pelikula bat 2006koa, eta ez da duzu, berrixa. Ez? Berrixa, 2006koa ez da inzarra, ez? Hogei urtetxo. Nire egualatzen ez, perfectamente zer genuen 2006. Gomendio bat, hemen, ura, bota beharrean, hemendik eta erojun malabarrak egiten, gomendagarria pitxar batean hartzen duzue, labera joaten zarete, eta bertan bete, hori, doainik ematen dizudan gomendio bat, baina horrekin, ez duzue sukaldeko lurra bustiko. Hau bete hori da. Eta esan dakoa. Eta beroa sartzen baduzue, Maria Bainuan, labean sartu behar duzuen ura beroa bado, hobeto. 50 minutu, 160 gradu. Mingo de, pasatu da denbora, oskaioan sartu ditugu, ostu dira, eta, berdin, hauek, esate dute batzuk hartu eta aldabenetik apurtuta errezatatzen diela. Eginik. Hemen betiko... 3garrenian da torre. Golpe lehorra. Hemen vainilla pinportak eta nola ikusten dira. Bai. Eta esan dakoa, inalduzue, aldamenian jarri pixka bat bakarrik, eta norbera nahi badu busti dezala. Ni enaz marmelada salia, beraz. Hori da, horrela, ero atara duzue zer gabe, ero hau egin dugu moduan, panakota pixkat gainen dago. Hor, zuen esku.
Indu gona da, ero kata bat ingo da, testura. Batez ere testura nahi jo, zaporeak, zaporeak alde batera utzita, ea testura ezberdinak, ze izango da, azkenen gelatinak ematen duena, eta bestea, hau, normal. Orduan, aurkeztuko du. Hau da, zelan zen inge italianos? Vera panacotta. Txio vera panacotta. Txio txorienek egiten dau. Eta, aurra Honik lehenengo zubia probakot. Probatuko, ezer gabe. Krematxu. Oso. Oso krematxu. Bai. Bai, nire zauna dan, Bigun hau gaiatu dau. Bai. Hemen, bagu zer da, batzutan panakota batzu zerbitzatzen dizkizute. Gelatina pila botatzen dirora, eta da... Holan, mostea ere kosta egiten dana. Hoiek ez diainatzeinak. Hobeto da, pekatzen baduzue. Gelatina pixkat gutxira, eta apurtzen bada pixkatera aldamenetara juten bada, askora baino. Hau esan da. Gora panakotak. Gora panakota, gora flamenkoa, eta bihar jakingo zuen zeratik esan da. Ole, agur.